Hilabeteak dira Keith Jarrett piano jole handiaren inguruko berri txarrak kontatu genituela. Bi buruko isuri jasan zituen musikagile estatubatuarrak eta bere ezker eskuarekin pianoan nekez joko zuela jakinarazi zuen. Zalantzak sortu ziren orduan, ea etorkizunean aukerarik izango ote zen, bere zuzeneko kontzertu ikaragarriak berriro entzuteko. Hilabeteak pasa eta ez da Jarreten berririk, badirudi nekez ikusiko dugula berriro holtza gainetan. Baina eman duena, utzitako ondarea eta musikarengan sorturiko eragina oso dira garrantzitsuak. Larun batean beteko ditu 76 urte. Aitzakia baliatuta bere bidea gertutik segi eta Pensilvaniako piano jolearen eragina euren ibilbidetan sentitu duten lau euskal piano jole ekarri ditugu gurera. Jose Rasenperena, Juancho Severio, Koldo Uriarte eta Inigo Ruiz de Gordejuela. Jose Rasenperena donostiarrak berak abiatuko du, Jarret eurentzat nor izan den ulertzeko testigantza sorta. Hemezortzi urte nitula hasi nintzan jasa entzuten eta ikasten. Ordura arte rocka entzuten nun, gero bluesa eta handik jasera pasa nintzan Tom Waitsen bitartez eta Stingen lehenengo diskoaren bitartez bai. The Call Concert izan zen hain zuzen erosi nun lehenengo jazz diskotako bat eta flash moduko bat izan zen. Geroztik bere ibilbidea jarraitu nun eta erreferentzia handiena bihurtu zen hainbat urtetan. Bere hizkera unibertsala da. Hor daude bopa, fria, rocka, bluesa, gospela, musika klasikoa, musika garaikidea. Hizkuntza asko biltzen ditu bere diskurtsoan. Oso diskurtso aberasgarria, mugagabea. Improvisatzaile benetako bat da eta interpreta gisa ere zer esanik ez. Nire ustez, bere estandastrioa historiaren triorik onena da. Eta piano hutsez egindako diskoak ere onenak. Juancho Severio Tolosarrak ere sentitu du Jarret gertu bere musikari ibilbidea gauzatzerakoan, eta deigarria da Alemanian eskinitako The Call Concert Ark denengan sortzen duen miresmena. Egia esan orain arte ez nintzen hortaz pentsatzen jardun, baina esango nuke Keith Jarrett izan dela nire musika eta piano jole bezala egindako, eta musika zale bezala egindako ibilbidean eragin handiena izan duen piano jolea dudari gabe ez. Naiz eta bere aurrekoa izan Bill Evans, niri ondoren etorri zitzaidan, eta esango nuke marra zuzena izan dela Jarrett, Bill Evans, eta gero Meldau, Brad Meldau. Ni hasi nintzen artean umean nintzala eskutara iritsi zitzaidan The Call Concert, Koloniako kontzertu, piano soloko kontzertu famatura, eta hura izan zen netzako zerutik etorritako aurkikuntza bat, ez? Ez nun kentzen disko hori, eta saiatu nintzen goitik bera ateratzen eta jotzen, eta bueno, gero etorri zian ja horren ondoren, bere trioko disko guztiek, nik Jarretek ateratzen zuen disko bakoitza erosten nun eta entzuten nun, eta bueno, orain hor dauzkat eta berreskuratuko ditut bai. Jarret berak azaldu zuen zergatik izan zen kontzertura hain berezia. Dena kontra zutela, ezer oso arituta ere, aske sentitu zen Jarret.
kontzerten ez genuen piano egokia, piano okerra alokatu genuen eta ura konpontzen saiatu arren ez genuen lortu. Kamioia ez zuten ordurako edo etzen nahiko handia pianoa ekartzeko, Bosendorfer bat nuen eta benetan enuen gustoko. Eta bi egunetan ez nuen lorik egin. Janari italiar txarra januen jatetxean. Ingeniariei esatear izan ginen joan zitezkeela, dena gaizki zijoan, salbuespen batekin, sarrera guztiak salduta zeudela. Azken minutuan pentsatu nuen, ondo da, graba ezazue. Beti naizen nuke gauzak alik eta ondoen izatea, baina zure esku ez dauden arazoak dituzunean, bata bestearen atzetik, egiten ari zarena ahazten hasten zara. Eta hori da sekretuetako bat. Inigo Ruiz de Gordejuela Mendaroarrak ere jasean lehen pausoak eman zituenetik izan du Jarret erreferente. Haren improvisazioan musika sortzeko gaitasun mugagabeak txunditu zuen laizter. Bueno, Jarretek eukidun eregan influentzia handia jasean hasi nintzanetik, hasieratik. Bere soloak transkribitzen dituen, eta beti egin zait oso harrigarria nola berak sortzen duen materiala improvisazioetan, beti da material berria, bai? Gutxitan entzuten ditugu errepikapenak edo patroi prefabrikatuak edo lick deritzon horiek oso gutxitan entzuten ditugu. Beti aurkitzen duen modua solo bakoitzean material berria, diskurso berria sortzeko, bai? Eta niretzat hor datza Jarreten genio figura hori, ezta? Gero azpimarratuko nuke ere berak daukan abiadura, bai? Eta ez abiadura teknikoa bakarrik, baizik eta abiadura ideiak kontzibitzeko momentuan, ez? Tempo ezinezko batean, solo ikaragarri bat egin dezake, izugarrizko abiaduran material berriarekin, konexio perfektuekin, eta azkenean, hor nabaritzen da bere handitasuna. Eta Jarretek sormen mugagabe hori azaldu du inoiz. Janaria bezalakoxea da. 3 urte nituenetik izan ditudan jakiak dira. Horregatik ez dut nahi menu bat inoiz berdina izatea. Jendeari elikagai berriak eskaini nahi dizkiot, bereziki oso elikagai gutxi ekoizten diren mundu honetan. Koldo Uriarteren lekukotzarekin izango dugu Jarret ulertzeko 4. oinarria. Artista miretsi eta goraipatua, eta entzuniko entzunda, euskal jasean ere bere biziko eragina izan duena da Jarret. Nire ibilbidean oso referentzia garrantzitsua izan da. Ni ja 17 urtekin edo hasi nintzen improvisatzen eta jasa entzuten, pizkat jotzen, eta orduan heldu zen nire eskutara Keith Jarreten estandar jotzen duen diska bat baino gehiago daude, lehenetariko bat, eta goratzen dut niretzat zela, improvisatzen entzun nuenean izan zela oso erakargarria. Goratzen dut niretzat bere improvisatzeko era zela oso nola esango nuke oso espresiboa, eta gainera nahiz eta tradizioa respetatu,
eta tradizioaren lenguaia respetatu, musika klasikotik ere oso influentzia handia zeukan, Johann Sebastian Bachen musikari influentzia gehien bat, agian, eta Bill Evansen influentziare, eta guzti horrek, eta bere pertsonalitatea izan zen niretzat oso erakargarria, eta bai ezakite uste dut bere musikarekin pilo bat konektatu nuela entzun lehen alditik. Gero beste diska batzut ezagutu nituen, My Song adibidez, hori izan zen Garbarekin, niretzat oso garrantzitsua. Eta ordutik ere konzerten diska edu zen eskutara, eta hori entzun nituen milak aldiz. Gainera kontatzen zidaten hori dena disko osoa, piano soloan eta improvisatuta zegoela, eta ezin nuen sinestu. Pentsatzen hori ez zela egia, nola improvisatu musika guzti hori, musika perfektua, eta hain espresiboa, eta pentsatzen nuen ez zela egia, gero ulertut egia zela, eta askotan egin dituela kontzertuak eta diskak guztiz improvisatutak. Eta hori izan zen pizka bat, nire kasuan, Keith Jarretten lehenengo gerturaketa. Gaurkoz hemen utziko dugu Keith Jarretten bidea aztertzeko saiakera hau. Joserra Senperenak, Koldo Uriartek, Juantxo Zeberiok eta Inigo Ruiz de Gordejuelak kontatu digute nor izan den Jarret eurentzat, baina datorren astelenean eurekin jarraituko dugu musikarien beldurretaz, ezker eskua erabili ezin duen Jarretetaz. Azken finean, gure pianista handiengan halako indarra izan duen musikaria gehiago ulertzen saiatuko gara.